Tengo la cola. Chalona, ¿qué? ¡Apa Moain! ¡Ey, sube, sube! ¡Sube! Bueno, mi luce lo que va a la torre, leyar en momento A. Bueno, irate filmean gauza de rasco daude, baina ez aldi zoragarri bat, izena duen guztia, bada. Bada. Eta egia da. Eta mi luce ere bada. Bai, baina zen garrantzitsua dan, ze hizkuntza erabiltzen dugun, ni oso fana nahiolakon hizkuntza inklusiboarena. Hemen izendatzen den guztia badalako, ikusgarri egiten dalako. Gure lehiakideak ere bai? Honek ja ikusgarritasun aspalditik lortute, zazpigarren saioa asko da, eh? Bada. Ondarru? Asko da. 1.400 €, Aritz Joseba, zemuz? Ondo. Aritz basatu zia? Oguaz. Indartxu gaur be? Bai. Joseba zein da, elburu egorko? Jarraitzea. Boi. Ondo pasatzie? Hori beti. Auzokuekaz, auzokideekaz ondo eramatiet, ondo tarte ederra pasatzie? Bai. Hau pasuek. Ze auzokideak ere zaitira makalak, Uxu eta Maialen, kaixo? Kaixo. Gietorri berriro, Gasteizen klasekideak zuek itzulpen gintza ikasten, eta aplikatu duzu itzulpen gintzaren kontua, zen dut, etorri zarete, eta itzuli ere, bai? Iluzera. Hirugarren saioa gaur. Bai. Falta zaigu dirutxo pizka bat. Bai. Kaso, momentuz dirurik ez dugu batera irabazi. Sokatirarako, entrenamentu espezifikorik edo egin dugu. Bueno. Pizkat zehoze, baino... Zerbait, pizkat zehoze, bueno, ikusi dugu zerbatzen. Ze dirua, jakin badaki guztertarako erabili nahi duzuen. Uxue, zuke Erasmusa finantzatzeko edo? Bai. Hori aipatu izan duzu zure Erasmoetan. Nora joan nahi zen duke, Uxue? Urren urtean Ingalaterra da noa. Joan gozara? Bai. Bale, eta hor pekaren bat edo jasoko duzu. Gutxi, baino bai. Gutxi, ados. Ea, mi luze beka ere jasotzeko dugu antaren. Eta Maialenek bezalde, udan bideiatu nahi luke. Dirua hortarako baliatu nahi duzu, ez da? Nora, badaukazu begizkota? Guendik ez. Diruaren arabera beti ere. Bai, egin da, egin da. Ados, Ingalaterra edo, herri hoxea edo ikusi gara. Animo gor. Gure hirugarren taldi emutileko ongietorri Tolosatik zatozie kuadrilekuek. Bai. Buna euken zamoduz? Ondo. Zeik asten zabiltz? Arkitektura. Eta gero entrenatzaile lanetan bebai. Bai. Saskibaloi, entrenatzaile. Gazen muzko, taldia dakozu? Ondo, bueno. Konpetitze dut, alde una ite. Antaken, eta? Bai. Taken, hauek partidotan da bai, gero gau ez ere ondo moldatzen. Ah, oso ondo. Estrategia asko eta... Talde lan egiten. Oso finak. Eskala ditxasu bai euken, eta Erasmus, zuk be? Erasmus uri bai. Nora zu ez? Finlandia, Oulu. Ai, urren urtean da. Guau, ze ona. Jon, ze ikasten zu? Informatika. Gazen moz du be? Ondo, nahiko ondo. Bagoaz, pixkanak eta... Bizikletan mendian ibiltzie guztoko? Bai, guztatzen zaigu. Noren ideia izan detortzie? Eukenena. Orduan derrigortut ezatoz, Joan? Pixka da. Aldan egingo da. Bai, aldan egingo da. Ongiet herri mutilek! Eskerrikasko. Hau ere, gaurko izango da Erasmus moduko bat. Bidei hasiko da, eta ja nola elten garen. Mil luze aztena doa! Otet! Izenak eta izenak, erantzun eman da hemen txe erantzunak. Ane, Irati, Jon, Xavier, Miren, Mikel... Klasikoak. Ondo, ezagutzen zuia, seguru. Arit Joseba olako baten bat. Zer bai. Sorte hon, ziko gara? Bai. Guazen, Aritz, denpora. Indio txiki bat zen. Jon. Euskal Herriko basorik handienaren titulua du. Irati. Patrizia López Arnaiz eta Jon Elazpiur ikus ditzakegu film honetan. Irati. Anen. Euskitzek ere badu berea. Xavier. Bon Jovi, Deidi, esaiokezu edo bestela... Jon. Ane eta Nora filmetan aritu da, Picasso du abizena, eta orain asmatu izena. Ane. Herri txikin Pagadiren ondoan, ikusiko duzu. Miren. Pagadia ipatu dugun honetan, gogoratzen duzu nola duen izena. Mikel. Erromatik edo Berlinetik berriak ematen, seguru parean egokitu zaizula. Irati. Ane. Gizton, bai. Zerten gero, abizena berak esan du, irazabala, banekin, eta izen klasikoak denak ere, bata bestearekin antzekoak. Baina, bikagain, zazpi sartu dira, 70 puntu, bikote. Ondo. Usuera Maialen izanekin egingo dugu jolaz. Bai? Bai. Danak esmatzeko prest, gure neskak. Usu beden para. Ez da ana urrutia, izan aurredea, ez da bil urruti. Ane. Kozinatzen ari zela ikimilikiliklik txiki bat atera zaio. Mikel. Ur handitan sartzen trebeena da. Jon. Xavier. Ibai honen korronteak zangotzaraino ekarri gaitu. Irati. Behin zangozan egonda, inguruan dagoen gaztelua bisitatu beharko duzgu. Miren. Xavierko gaztelua.
Azkona ezagutu, dezakezu Atletiken, Etxezarreta Realean. Mikel. Ane. Gabarain aktoreak eta Labaka bertsolariak partekatzen dute. Mikel. Ane. Reala omen da bere etxea, Oiarzabaldua bizena, esan orain izena. Mikel. Ja, batzuekin trabatu gara, Mirengo Gaztelua guk ere ezagutuko genuke. Egia esan. Egingo dugu bat, begira. Eta bitartean puntua banatu, noski. 40, zuentzat. Beuken eta Jon, bazauz. Igual galderi zeuri buruzkoen. Ah? Ikusi beharko. Menga euken guazen denpora. Bizikleta gainean darama, Sante Esteban abizenarekin batera, izena? Jon. Ane. Bizikletan entrenatzean, landarekin gurutzatzen da. Xavier. Mikel. Snowboard kontuetan munduko txapelduna da, ideak ez? Irati. Elurra teiatuan zakua lepoan, oraintxe gaude iraupen eskia egiteko lekuan. Miren. Iratin. Maia du abizena, baina izu ez nahaztu. Jon. Ez da terlea. Paul Urkijo aipatu eta izan hau datorkit bat batean burura. Mikel. Irati, filma. Emakume bertsolari honek amuriza du abizena. Miren. Izkin honetatik idaztea gustatzen zaio abeslari honi. Mikel urdan gabinen kantua. Bai. Tira. Egia da, iritsi berritan gauza asko direla prozesatzeko. Eta hala ere, hiru sartu dira. Hogeita hamar puntu, beraz. Eta behin lekua ia ondo hartuta. Jarra diozala, festak. Imintzio, marrazki festak. Asperen, Aritzek. Ia izer ditxan, Eta eutxi goiari. Zazpigarren saioa eta horrein dik. Tensi horik ez dute galdu, hori hona da. Debora! Imintzio, kasita. Bale, erreza, elixi, kurutzi, batikanu. Bai, oso ondo. Primera. Marrazki bat orain. Bale, haue, hortzak, braketzak, aparatu, kariesa. Ez. Justitxuko haine. Ez. Dentisti. Bota, Joseba. Onari gara, agin bat. Letagina. Zer? Egon, zelan zan hori berbioi. Kariesa, ez da? Ez da. Ez da kariesa. Bale, ez da letagina. Paleti, ez da paleti. Eta zertan ari da? Garbitzen. Aldatu bestela, Ez trabatu aritzen. Aina garbitzen. Ez. Sarru. Ez da ere. Bale, kakaen. Komune, txixein, waterkaka, garbitxu uraz. Ez. Zer da hori? Papera. Ez. Artu leko dit. Egiziteken aurrena ahotik edo... Supositorio bat. Zer? Supositorio bat. Ah, bale. Orain ez dauz modan. Umiek ginenien, une oro. Baina zer zan? Bestea, otzordea edo. Oztizu. Oztizu. Oztizu ez gari asko denaren, Josua. Waterkaka esan? Bai, jaxeitako, waterkaka. Waterkaka da... Plastikozko... Bale, komun hori... Da, ondarru waterkaka da. Waterkaka da. Sekulako, atxalo, ero baina horregatik bakarrik. Waterkaka! Venga, eta batekin jogei puntu, zio zer, mutilek, venga! Bide batez, eta supositora ere aipatu data, osaba ingresa dut zegoela, bere ondoko ohean zegoenak. Mani batez zera eta pasta egin zait eta zuen supositoria... Ahoan, sartu, kontuz mesedez. Uxio, Maialen, zuek ondo? Bai. Bale, imitzio gano hor jarriko dugu? Ni. Apa, Maialen, eutxi ba, Bermio nandiz orgailuek dizunak hartun, pastilek. Benetan? Bai. Bueno, kontako txutorio, ez da. Gauza politazko. Eta ez da bilela hori. Eta kontzentuak ere bai, denbora. Ia, imitzioka? Arkua. Diana. Tiroa. Bai? Tiro, arko tiroa, Diana. Ez? Tiroa, tiroa... Ze tiro? Tiro... Zukere Maialen, zerekin egiten duzu tiro? Zer da? Platerra? Platerra, tiro... Ah, plater...
Bai. Platerretara tiro? Bai. Tiro platerra? Bai. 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 Plater tiroketa. Tiro al platu. Marrazki bat orain. Skate, monopatina. Kotxea. Taxia. Autoa. Bai. Autoa kristala, auto... Bai. Automatikoa. Ez. Autokristala, bentanilla. Ez. Leiatia. Iratu ondo. Nolakoa da? Atea. Ez. Mm. Aldatu bestela Maialen. Zelako autu da. Ah, deskapota... Bueno. Bai. Auto deskapotablea, auto deskapotablea. Bai. Bai. Aukeratu. Pasartu. Lastima. Deskapotablea karrioleta, baina aukeratuta. Bai. Egon behar da. Bai. Vale. Ah, pena, eh? Bai. Tira, alere, aritu gara. Bat, bat, hogei. Venga, guazen. Bekentu. Zia ba, Ekene eta Jon. Artista handiak biak ere. Bai, a ver. Eskibaloia, eskala da, mendia. Imintzio gara hor da trebea, men. Euken. Euken? Zaituko ga. Barri, ba... Ia, lauak asmatuz gero aurre hartzeko aukera, eh? Bai. Aprobetxatu beraz. Ia, hor txelo, kontzeptu, denbora. Zuhurra. Bai. Paiasoa. Bai. Zirkoa. Ondo hori ginen, Ion? Malabarista. Ez, ez, ez. Bufoia. Ez, ez. Ia marrazki batekin. Silla, gela, ez? Frontoia, pelota. Bai. Bai. Pelotaria, raketa, bai. Zesta, eskua. Bai. Eskupilota. Eta? Takok. Bai. Bai. Sondo. Semaforoa. Zera bai. Katilua. Fruta. Torrea. Mm. Imintzio galen gertu ginen, eh? Hori da? Zer da hori? Zurra, Bai, zer da? Esan duzu lehen? Paiasoa? Bai. Eta? Zehaztu behar dugu. Peluka? Zehaztu behar dugu. Ah, pirritz, porrotz, marimotu. Porrotz, porrotz. Bueno, porrotz. Baita, be. Porrotzen. Bigotea, dena dela, gauza asko, elementu asko, baina paiazoan norre esan daia zerren laguzia gota dugu. Euken, aukera polita, hula-hula pixka bat, dantzatzeko, Hawaii arrazen kontzertu eta gara. Okurritu zaitu baina. Urren gora, basa. Okurritu zaitu baina. Bai, baina, gero okurritu zaitu ez egitea. Bi, berro gai, okurritu Lotxarik ez hemen, Dantzan eta azteko, Zer? Itz askutua, ba, markagailuetan, bueno, puntu oso gitxi, baina guztiok. Zabiltzate, nahiko flow gaur. Bueno, ia zagartatzen da, nahi zaskutuan. Norduen? Bueno, bai. Hau paritz. Venga, orain erakustaldi egin eta danak hau zabalik erakutsi. Ahi, bai. Venga, guazen, denbora. Moda. Segi. Egitea. Pasarela. Paso. Ekintza. Zuzena. Hizkuntzalaritzan. Itzuli. Ekintza. Itzultzailea. Izena. Itzultzea. Adjetiboa. Itzulia. Izena. Paso, paso. Paso, pase. Ekintza. Ez, pasa, pasa. Paso. Paso. Gauean. Lo. Beste bat. Ametz. Arratxaldean. Siesta. Ai, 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 ai. Bai. Aditza. Aditza. Aditza, ekintza. Ekintza, aditzak, adirazen duelakoan, hortxe, eta paso egiteko gomendioa, itzulpen gintzaren buetan, anizineten, itzuli, itzulpena, bat eta beste. Eta... Gauean goizean. Gauean goizean, zen behar genuen hori. Ja, ja, bai, horrein ja, behin denbora bukauta. Punturik ez! Lastima. Puxio Maialen, segun txanda orain, nor joango da? Maialen, hartu leku mesedez, baia, aldetxuek lortzen dituzuen, horretarako hitzak asmatu behar, denpora. Afrika. Egipto. Asia. Amerika. Amerika. Ego Amerika. Europa.
Oceania. Guztiak. Kontinenteak. paso. Edan. Jan. Neurria. Mililitroak. Gehiago. Litroak. Vale. Bueno. Sintaxis. Sustantiboa. Zatia. Aditza. Predikatua. Sujetoa. Bai. Subjektua, no? Subjektua. Telesaia. Filma. Eteben. Goenkalde. Gazteak. Guazen. Ai! Estas a los dos. Hori zen, baina bikain, eh? Eta neurriz ere oso ondo, edateko eta mililitroak. Dango du tamainan. Bat irula guazen, zondo, irurekin, irurogei puntu! Bat bi irulau, hasi nintzen, kastinera joan, eta nago oso adintxarrean. Ez gazte, ez irakasle. Ja. Pena, bueno. Oso gorra. Oh. Bai, bai. Orduen, hemen. Hemen, momentuz hemen. Bueno, zein bidu. Euken Jon, zegoen txandorain. Itz eskutuan, nortue? Nina, Jon. Haupa, Jon. Artu leko mazedez. Euken hori zer da posizinoa asmatzeko. Bai, bai. Ondo, ondo, ondo. Venga, zegoen arteko kimika martxan jarriko dugu, denpora. Zuloa. Egin. Haundia. Kainu barik. Kontuz egin. Segi. Urrengoa. Bizikletan. Ibili. Mina. Erori. Bale. Xelebrea. Paiasoa. Antzekoa. Paso. Urrengoa. Urrengoa. Galdu. Irabazi. Venga, guazten. Kotxea. Bidatu. Oso ondo! Bi mila... urteak. Oh, itzasko. Egin. Bai. Bai. Horri. Azken hori, amarka da. Amarka da zen, laurogeiko, laurogeita amareko. Dena dela, troko asko gira, baina ez zineten jaiotan, nola asmatu, no? Baina ere, iru. Irurogei puntu, bikain. Trioaren berben aurretik alegin diberko dute talde. Klaro, gaita barkuntu ondarrun. Gazteizaltan eundogei, Tolosan eundogei tamar. Bueno. Ia ba, eh? Txalo hauen ikin animatu behar zarete, eh? Gaur indartxu gauzeta. Aritz, Joseba, alegin berezia. A ber, bai. Guazen, Aritz, lehenengo taula denpora. Zaldiaren astinaldia. Kikitzaia. Zaldiaren astinaldia. Samalda. Xue. Zaldiaren astinaldia. Erredisa. Zaldiaren astinaldia. Errediza. Euken. Kilimoloa. Zaldiaren astinaldia. Kilimoloa. Naiko. Samalda. Zaldiaren astinaldia. Kilimoloa. Naiko. Askitxu. Talde handia. Samalda. Itzulipurdia Gernikan. Kikimera. Altzaria. Kizkilla, kizkaz. Ai, ez. Aritz. Zaldiaren astinaldia. Kikimola. Ba... Erredisa altzaria, ez da sartu? Demoraz, kanpo. Kanpo. Errebote hori, beraz, taula honetan punturik ez. Lastima. Gertu zen, Jon, so gertu. Bigarren taula. Neskak, zeu dukabiatu. Usu berantzuten lehena, zorte hon, badator, denpera. Edoskitzea. Batzea. Sabela. Utula. Edoskitzea. Batzea. Sabela. Mandika. Txigortua markinan. Gormandiza. Duken. Edoskitzea. Batzea. Sabela. Mandika. Txigortua markinan. Utula. Arrokeria Eibarren. Jaikitasuna. Astindu, jo. Zaplatu. Goxokia. Gormandiza. Haupa, baretu! Jabaldu. Haupa! Errebotea! Ondo lortu, eta iruko bat gero. Egun puntu, zuentzat! Ondo! Ba, Euken Jon, zelkatu zarete, gozatu. Irugarren taula, denpora. Arroka, arri handia, ustarra zen. Kantaia, kantala. Koipea erronkarin.
Irozkaia. Arroka, harri handia ustarra zen. Kantala. Koipea, erronkarin. Gantxarra. Aserretu. Mankatu. Aritz. Arroka, harri handia ustarra zen. Kantala. Koipea, erronkarin. Gantxarra. Aserretu. Enkoniatu. Zauritu. Mankatu. Euskarria. Irozkaia. Arrotasuna. Senda gaila. Boskarioz. Jaitsuki. Haupa, Aritz. Larri ziren. Beti bardin. Beti bardin. Beti bardin. Baina rururu. Ondarru, egun puntu, bikote! Limoaren berbak, erabazionak izan diren, da lero gaita marpuntu ondarruko markabailuan, egun dogei puntu, Gasteiz Ataunen, Tolosan berrun dogei tamar. Uxu eta Maialen! Gure itzultzaile finak, gaur ere nabaritu da itzeskutuan, subjektua, predikatua, hartxe kontzentu batzuk erabili izan ditugu, eta hal ere, hirugarrenean, kale, zegertatu da Maialen? Ez dakit nik, gaur tribuaren berbak. Bai. Ez gau son debili. Gogor joan dira, bai. Gogor joan dira. Uxue, mi luzeko ibilbidea dena den? Ah, oso ondo. Gustora? Bai. Pozik zaudete? Bai. Oso, oso, oso. Bai, hemen dik aurrera zakigu finantzaketatan hola lortuko dugun. Ja, bueno. Erasmus hori egiteko. Bueno. Tira, diru txoa banatzen, bai, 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 bai. Gero Erasmus hain izango da palagoa edo arroagoa. Baina zuen ibilbidea oso polita benetan. Klaseki ere gomendatu, datozela. Bai, esango jo, esango jo. Bai, edialdia luzatuko dugu? Bai. Primera, ba? Eskerrik asko neskak. Bobikote! Eskerrik asko! Eta nahi luzen aurrera egin aurretik, gure lehiakidek bereziki ondarrutarrek arnaza berreskuratze dute bitartean. Salto batean joango gara Eroskira. Oso ondo. Eroskin ari gira kampaina bitxi bat egiten, humorezko kampaina bat, egin dute alako kantu retro vintage moduko bat. Bai. Eroski. Zugu oso abestuko. Kampaina horren bueltan, esaldi batzuk ere bai, euskarazko batzuk bitxi xamarrak. Esaterako, indio ilarra erostera joango bazinate edo, hauxe esaldia, indio ilarrak beharrean, jartzen nauzu aldarte ederrean. Errima badago, orain, horrekin ze esan nahi den, gero gaztelerazko irakurriko bagenu, horbeste zentzu badu, sin ser pavo, me pones tontorron. Dio gazteleraz, hasi gira itzultzen, argi dago, gazteleraz etxatu dutela eta gero itzulpena, indio jarrak beharrean jartzen nauzu aldarte ederrean. Ez dakit, pa, errima bai, zentzu aia oso vintage, oso retro, ez dakit, pa. Eroski eman buelta bat, hori? Hizkuntza guztietan be bai, eh? Bai, hori da. Bigarren fasera sailkatuta, bueno, mutilek, geratu dira, Aritz eta Joseba, Eduken eta Jon, zemuz? Ondo? Horain bai. Ganerako prest? Bai, ultimo, ultimo. Bai, ederto. Arnasi batzuk arnasa kartzen eta beste batzuk ja abenturarako prest. Ba, azalea abentura, ondarru? Venga. Puntua behar ditugu, eh? Eroso gatiran lasaixiago ibili alizateko. Definizioak, Aritz zurekin hasita, denbora. Arnasari kartu gabe, ahobete hortz dago. Txundituta. Txundituta dago. Maiz gertatzen edo egiten dena. Maiz egiten dena. Joseba, da? Askotan... Bai, askotan egiten dena. Uztai. Hori da... Oikoa. Joder. Joan etorria, osteratxoa. Paseoa. Edo? Pasiera. Pasiera, bikain. Entxala da askotako kide berdeska. Eskarola. Eskarola. Esku eta harien bidez, mugitzen den panpina. Txotxongiloa. Txotxongiloa, bikain. Asko ibiltzen dena, Joseba? Ibiltaria. Ibiltaria. Oskar sarietara iritsi zen altzotarra. Handia. Altzoko handia. Itxasoaren gorantzko eta beherazko mugimendua. Ondarru? Bai? Mare, bizia, mare... Itxasoaren gorantzko, beherazkoa. Estai. Itxasaldia. Itxasaldia. Ondo? Maria gora, Maria bera, 6-60 puntu, hau pasuek. Euken eta Jon, bueno, azken tartetxo honetan lasai zineten zuek, ondo zairkatuta bigarren fasera, berriz ere indarroiek aktibatu eta puntuak biltzen hasi gara daukagu. Bai? Bai. Euken, lehenbizikoa zuretzat, eh? Denbora. Zaindu gabeko basoetan ugari dena. Sustraia. Zaindu gabekoetan... Zaietxa... Ez. Sastraka. Mesedea jaso duenaren aitortza. Mesedea.
Ez, mesedea jaso duenak. Aitortza modura. Adierazten du. Joder. Omarrun badakit, eh? Eskerra, eskerra, hori. Ergela buruarina dena. Txotxoloa. Txotxoloa, bikain. Zura lantzen duen pertsona. Arotza. Arotza. Egunkariak eta aldizkariak sailkatzen diren lekua. Denak ordenean jarrita, sailkatuta, egunkari aldizkariak, horri izaten zaio. Atala... Hemeroteka da hori, eguratxaren hotz edo bero maila. Hotz beroa! Hotz bero hor txeratuko gara, bi hogei puntu! Epel, epel. Aukeratzeko eta nuetza de berue. Beroa. Bai, nipe bai. Bai, ez da? Bai. Bero txue. Lanerako ez, eh? Baina oporretan... Lanerako ez? Lanean hemen izerditan da hori ze gustatzen. Eta ostute? Bueno, jantzi eta... Bueno, bale. Oporretan bero. Joseba, bale. Oporretan bero. Polida. Ondo. Aretzeta, Joseba. Bero, bero. Honekaz edo olifikuekaz. Hauxera, hori. Bai. Bai. Bai, augustu hartu. Erakutsi Euskal Herrian, ari. Guazten, lehenengo eroglifikoa denpora. Zorte hona, nahi baduzu hartu. Amu... Bale, bilaren letora. Bai. Amu ya... Amu letoa. Bai. Osondo. Bai, este. Joseba, likazen du lagun mina, du, Jared Leto. Bai. Amuletoa, amuletoa, edarto. Erabiltzen zuia zeo zer? Igual, miluz eratorri zeo zegaz suerti ematen dagoelako? Patikeran edo ez dago zuia zer? Buruaz nahi gu. Bai, zuen amuletoa garuna. Alkar. Bueno, zuk eskumuturrean, Joseba, badituzu... Ah, bai, bai, egixe zen, estetxo azken du urtitan. Dira, igual hori edira amuletoak. Bueno, bigarren erabilifikoa guazen, denpora. Parranda eta gero joan zait. Ajea, izoztua... Izoztua ez. Ahotza. Bai. Ahotza. Bai. Hori, izoztuta bai, hotzarekin ahotza, eta zeta ez gaitxik aldatuta ahotza. Ederto? Zapato azul eta gero... Zazaten da. Ala esnatzen gara, bai? Bai, bai. Batzutan bai. Ahotza. Normalin aztelena jai egun eskatzen dugu. Ah, bueno, osondo. Azte arterako ia... Ahotxe errekuperata, dana errekuperata. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Enpresa horrek eramaten du... Banaketa. Bai! Wau! Labana ikusten genuen, labanari lakenduta bana eta kate, a eta e, trukatu egin behar ziren bokalak, beraz, banaketa oso ondo. Zora, harri, aritz, pozik, eh? Pozik, pozik. Guztora, irutik iru, laroi, dabar puntu! Gozatzen, eroglifik egin gozatzen. Hori egin behar da, hori egin behar da. Euken joan egingo dugu. Zaiatuko ba. Bai, eroglifiko ketorrita gozatu. Hori, hori. Ondo, venga, lehenengoa, denpara. Jende askok dauzka. Asko ma, pijama. Bestera batera. Hori, baina orden aldatu. Ma asko. Bale? Ma asko taka. Bale. Ma asko. Masko eta botak bekendute otak, maskotak. Osondo. Gozatzen, eroglifikoekin. Jonen gozamena da oso barrurakoa. Zinez gozatzen, baina barrutik zer esan gabe momentuz. Gozatu, bintzat. Bigarren eroglifikoa den para. Behar beharrezkoa da norberaren. Kuna. Bestera batera. Ez que nola kuna beste. Buah, buena. Segira kurten. Behar beharrezkoa da norberaren. Osina. Osina ez bestera batera. Eta asuna. Bai! Bat asuna. Bai! Ze aska. Oida, ze aska. Ze aska. Ze aska di, seken dute, aska. Ta asuna. Osina ez, asuna bai. Aska eta asuna. Bai. Ze aska. Hori behar genuen eta... Bai, tira. Ondo, ze... Maite! Tasuna, bai, bai. Dan aska, tasunari. Aldarrik atzalea eroglifikoa. Venga, eroglifiko irugarrena bat hor, denpora. Asko gustatzen zaizkeit bere. Kikak zelan din hori. Beti. Bale, egin eragiketa. Begi... Bale? Begi... Begi marroiak. Bale, hori ba, iosendo! Kike, I will always love you. Eta always Kikek beti esaten du, euskara zitza egiten duelako. Beti, teori, jegaitxik aldatu begi. Makarroiak, baina ka, ez dugu behar. Marroiak, hori bai. Begi marroiak. Marroiak,
Zuek begiak ere oso berne, eh? Irutik bi, irurogei puntu! Eta orain, denok ere erne, Miluzeko eskua gurean data, bi esaldi. Txartelen artin induzketa egiten ari. Bai, horixe, hemen ere ari gara, brotxatxo hartu eta, eta lurra gainetik entzen, helburu horixe baita, hemen ezkutuan dauzkagun bi esaldi horiek askatzea. Osondo, bueno, errebotea, bitaldek egiten duzue jolas, eta erantzun bakoitzeko 10 puntu, zeuentzat. Zein da saria, komodina, sokatirerako. Esaldi askatu zero, komodina, urrezkoa. Ari Joseba, emiziko eskua zuentzat, hauxe esaldia. Epa. Oparoa, enuntziatu abera bezala xe, honela dio, munduari begiratzeko moduak idatzi zituen Kirmen Uribek, eta abestu Mikel Urdangarinek. Kirmen Uribe eta Mikel Urdangarin, elkarlanean beraz, esaldi honetan. Ikur Iberiarroiek argituko dira eta letrak eskutatzen dituzte, hau pasuek, hiru asteko. Ari Joseba, zer esan nahi du koala hitzak urik gabe edo besarkada? Besarkada. Ez da zuzena, urik gabe esan nahi du, euken Jon, zuentzat errebotea beraz, zer esan nahi du hipopotamo hitzak, errekako zaldia edo errekako behia? Errekako behia. Ez da zuzena hori ere, Ariz Joseba, eskua berreskuratuta, hiru ikurrek hortxe jarraizte dut eta, zein urtetan kaleratu zen Boge moda aldizkariaren lehen alea, 1882, 1948. Sortziren da 1982. Zuzen, sondo. Zeta, askatu dugun lehenengo letra. Jarrai dezagun lanean. Hirugarren erronda. Non dute jatorria tekeinoek, Frantzian edo Venezuelan? Venezuelan. Ikain. N. Ba, ator, laugarren erronda ere. Beste mordoska bat, piztu dira. Nork idatzi zuen Odisea, Homerok edo Pindarok? Homerok. Homerok. I, bokala. Gogoan izan, Mikel Urdangarin, Kirmen Uribe elkarlanean, munduari begiratzeko moduak idazten abesten. Tankerarik hartu diozue, Aritz eta Joseba? Hortxe gabiz, baina. Hortxe gabiz, bosgarren errondara ingo dugu beraz. Zenbat megabait dira gigabait bat? 1024 edo 1024? 1024. Bai, horixe. Ge. Eta pista gehiago hor, argitzen ari da esaldia pixkana. Aritz Joseba, askatzeko moduan zarete? Edo saiatzeko moduan behintzat? Vale, segi ingo. Segi ingo dugu. Epa, zenbat biztu diren. Zein izan zen Pixarrek egin zuen lehen filma, Monsters edo Toy Story? Toy Story. Bai horixe. Bokal bat, A. Berba batzuk ososorik irakurtzen dira. Aukera proposa esaldi askatzeko, enuntziatua gogoratuko dugu, munduari begiratzeko moduak idatzi zituen Kirmen Uribek eta abestu Mikel Urdangarinek. Seigarren, erronda egin berritan. Aritz Joseba, askatuko dugu? Nahi bai, euken eta joan beste alearen erne oso. Aurra ingo dugu, bikote? Bai, beste bat. Aurra ingo dugu. Bai, zer. Zeren nazioarteko jaialdia ospatzen da Almagron, antzerki klasikoa edo musika klasikoa? Antzerki klasikoa. Ai! Erre! Irakurtzen da, zea zer? Ez ziren antza nahi zituzten ikurrak, dena den. Beste zalantzaren bat badute. Beste hiru erronda geratzen dira. Askatu egingo duzue, Aritz Joseba? Beste faltazku. Egon, eh? Aurrera egin barra daukagu edo askatu, bestela? Aurrera. Aurrera! Zegi, dinga. Vale. Venga, hau behar dute. Zein zenbakirekin jokatzen du Gipuzkoa Basket taldean Xabier Orozek, 5-7? 5. Ez da zuzena, errebotea euken Jon, zuentzat. Zein urtetan jaio zen Xabier Oroz, saskibaloi jokalari azkoitiarra, 1982 edo 1986? Hiru segundo? 1982. Jodei! Aritz Joseba, eskua berreskuratuta. 9. erronda, erne. Zein urtetan sortu zen Cirque du Soleil kompainia, 1964 edo 1984? 1984. Sondo! Bokala, ze argigarria. Beste erronda bat geratzen da, 10.
letra asko. Dagoeneko askatuta. Aritz Joseba. Askatu nahi duzu, eh? Venga, guazen, irakurtzen dut. Segi, venga. Beste ronda bat, azkena, eh? Guazen? Jode. Nongoa da Maider Galardi kazetaria, Lasarte Oria, Añorga... Lasarte Oria. Bai! D. Daia bai o bai izan bideu? Euski, erronda guztiak agortu dira, ez dago hemen penalizaziorik saiatzea di, beraz, saiatu. Kirmen Uribe barkatu Mikel Urdangarin, elkarlanean. Zer diote? Ozen eta argi mesedez? Ah, barai. Ez onena agian, ez ederrena agian, zaharregia, txikiegia agian. Azken errondan, zuzena da? Bai ez. Ai, oso ondo! Venga, komodina, kostata! Ez onena agian, ez ederrena agian. Agur bat, Kirmenentzako, gure partez. Ah, behira. Eta nire partez, bai? Baita ere, deno partetik. Zora garri. Ondo, ba nire bizitzako kantu... maitatuenetako bat. Hau, Bar Puerto eta proiektu horietan hitzen zen. Zoragarria. Kostaza egu ikustea, baina ikusi dugu. Komoina lortu dute Aritzek eta Josebak Euken Jon. Beste aukera badaukazu orain, eh? Bigarren eskua zuena da, eta hauxe esaldia. Hore... Zutxoa? Eta enuntziatua, orain irakurriko duzun hau, oiukatzen zuen auzoak, dio anarik. Ah, Aritz eta Joseba kontentu. Euken eta Jon, pentsakor. Lanean azteko ordua orain. Lehenbiziko ronda. Hiru, ikur, argistatu dira. Zenbat aldiz izan da Julian Retegi buruzburuko txapelduna? Bost aldiz, hamaika aldiz? Bost aldiz. Ez? Aritz Joseba, errebotea zuentzat. Zein urtetan irabazi zuen azken txapela buruzburukoan? Mila ere zireunda laurogeita bian edo laurogeita amairuan. Laurogeita amairu. Hori bai. Askatuko dugun, lehenengo izkia N. Bigarren erronda. Zein kaletan bizitzen Sherlock Holmes? Cover Street edo Baker Street? Baker Street. Baker. Zeta. Hirugarren erronda. Epa! Honela dio. Jean Vermeeren perladun neska margolanean, neskak... Ilea estalita darama. Egia edo gezurra? Egia. Egia. Ebaki hau. Kantako. Badakizu, askatu egin nahi duzu, eh? Ah, bokala. Enuntziatuak dio, orain irakurriko duzun hau, oiukatzen zuen auzoak, anariren esanetan. Nork, argituko du? Xo. Baigan horaz, eh? Aritz? Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bara ez da gure iraltza. Bora. Izango ez daba zuzena, txalo, bero bat, bezez, zora garri! Hau, hau! Bigarren komodina, osando! Askatu soinik ez! Maitatu eta dantza, hau bano, gezin bada ez da gure irautza. Ederra! Bueno, korista asko izate maiziren kantu horretan ere. Bai, zora garria. Milusekoak ere elkartu gara. Oso ondo! Bigarren esali askatu soinik ez, kantatu ere egin duzu, eh? Bai. Duken Jon, zuek ez duxiago orain, sokatirara bidean, ondarrutarrek, 260 puntu eta bi komodin, Tolosarrek, 80 puntu. Bueno. Duken Jon, ba, sortea lagunez, sokatiren adi-adi jarraitu beharko dituzue galderak zer dioen. Venga, guazen, sokatirera. Eta aldan egin, talba dutxi. Lehenengo erantzunarekin geratuko gara, bale? Arintasuna ezinbesteko izango da. Guazen, Duken Jon, denpora. Martxoko zein egunetan ospatzen da pi zenbakiaren eguna. Amalau. Bai. Aritz, Joseba, denpora. Zein kiroletako munduko txapelketan ordezkatu du Euskal Selekzioa Lesakako beti gaztek? Sokatiran. Bai. Euken eta Jon, denpora. Nola esaten zaio interneten norberari buruzko informazioa bilatzeari? Bibliografia. Ego surfin da. Zere segina dago guen geniatariko pupi txakurra? Lorez. Bai. Aritz, Joseba, denpora. Zein Nobelsari irabazi zuen martxoan zendutako Kenzaburo Oe japoniarrak? Literatura. Literatura. Euken eta Jon, denpora, ze izen dauka osasuna gizonezko futbol taldearen entrenatzaileak? Jago Barrezote. Osondo. Aritz eta Joseba aurrera goaz, denpora.
nola deitzen da literatura sarean eskaintzen duen euskal web ataria? Armi arma? Bai. Euken eta Jon denpora, Euskal Herriko zein hiriburutan dago Aiztogile kalea? Gasteiz. Bai, osondo. Aritz, Joseba denpora. Zein diskoetxe sortu zen Negu Gorriak taldearen bueltan 80ko hamarkadan? Komodina. Esan ozenki. Bitik bat, erabili dugu. Tira. Aldeak mantentzen dira momentuz nabarmen. Euken Jon, ez etxi, eh? Euken eta Jon, guazen denpora. Zein animalia da Bob Belakiren maskota? Barraskiloa. Bai, barraskilo bat, gari. Aritz, Joseba denpora. Zein film bikoiztu du euskaraz ahots guztiak eginez Ander Torregarai gazteak? Simpson darrak. Oso ondo, The Simpsons Movie. Inork ez dauka hemen ezer barkatzeko, eh? 45 segundo. Zuzen Jon, eutxi. Guazen denpora. Zein herritakoak izendatzen dira armaginak goitizenarekin? Armi arma. Ei, Bartarrak, jardun publikoetan zer debekatu diete Korsikako asambleako hautetxiei? Paso. Korsikeraz egitea. Bastein ben, krokodilo eta zenbat animalia gehiago? Zenta, zenta. Sei. Bai! Inor falta, osando. Falta dira puntuak, alde batean nabarmen. Aritz Joseba, 317 dituzue, gero badakizue horiek euro bilakatuko direla. Komodin bat ere baduzu, beraz, ia. Aritz Joseba denpora, zein disiplina artistiko jorratzen du Telmo Zarra futbolari ohiaren biloba Adriana Bilbauk? Literatura. Dantza, zeintzuk dira Miarritzeko errugbi taldearen koloreak? Komodina. Zurigorriak. 23 segundo. Komodinek ez dago, ja, bezaldean. Hortan, berdindu da egoera puntutan, ez? Zuken egon, tira. Guazen, denpora. Zein automarkak du erronboa ikur? Renault. Bai. Aritz Joseba, denpora. Zein da Eusko Ikaskuntzako lehendakaria? Paso. Ana Urkiza. Osatu ez da era zaharra. Gaizki jan eta gaizki... Lan. Lan. Nola du izena Iruñeko kale nagusiko liburu denda ezagunak? Katakrak. Katakrak, egin du markagailuak ere. 4 segundo. Euken Jon, animo. Denpora, nola deitzen da Realaren maskota? Irene. Txurdin. Txurdin? Txurdin, txurdin! Bai, gaur behar genituen maskotak eta zale guztia eta zalego guztia animatzen. Euken Jon, lan zailak. Bai, erresoa entzatez. Bueno, alere, utxita, zezker. No, demora bukatuen erako, ondarrutarrek, 489 puntu. Euken Jon, 49. Baina, ondo, miluzera etorri, zailkatu ikusi. Zemuz, Jon da lehenengo eguna? Gusta, gusta. Bentsat, nerbiok enduta eta. Hori ba. Zondo, eta horrengoen, seguru, gozatzeko, rest, etorko gara? Berdi, no gaio, hasi. Segur zaino, ongo gara. Baikote, berte. Tribualen berden azken errondaren atarian, ez duziren, larri oso. Eta begira, orain, Aritz Joseba, aixe, eh? Ordutik onarak ustaldi, eh? Bentsa, minutzeko eskuan, bi komodin lortu, sokatira nabarmen aurre hartu, eta 489 punturekin finalera sailkatuta. Finalera zenbagarren entzia? Bosgarren, ez? Bosgarren finala, milu zen. Denera, 1.303 euro, irabazik dituzu, eh? Sondo, erne, zakua, ja, serio jartzen ari baita, gaur jokoan, 7.141 euro! Osondo! Osondo! Aritz eta Joseba zakua eskuratzie, bueno, tontorrera gailurre irizta izango litzatek esalantza barik. Basari mendizaliek? Bueno, ez gaixei, baina... Jarraituta, albiztiek eta, euskal ez badau, bueno, niretzat, berba zoragarria da, mendigo izalie... Mendigo izalea. Mendigo izalie, mendigo izaleekin egingo dugu, jolaz, adi, Himalaian barrena ibili diren mendigo izale euskaldunekin egingo dugu jolaz, eremuak gaur adi, Everest, Txoyu edo Bietara. Munduko mendirik altuena da Everest, badakizu, 8848 metrorekin, Txoyu Everesteriko 20 kilometrotara, mende baldera dago, 8201 metrorekin, ba, maian azalduko diren, 7 mendizaleak, tontor hoietako, adi, zeinetan ez diren igo. Ez diren.
asmatu beharko duzu. Zeinetan ez tira egon. Un segundo, sorteo Naritz Joseba, temporada. Amaia Aranzabal. Esta igo Iberestera, esta igo Txoiura, esta igo, ez bat ere ez bestera. Pili Ganusa. Alberto Zerain. Atxo Apellaniz. Zainetara ez da igo. Ja. Julen Reketa. Venga, eberestea. Alex Txikon. Zainetara ez da igo. Yolanda Martín. Yolanda, Yolanda. Mixka konpensate gobi pillo. Eberest. Ama sortzi segundo. Egingo dugu aldaketarik. Ez dakia orduan. Olantxela dago. Lain gauta, jazta. Azken segunduak. Zazpin, 1,051 euro. Eta ikusi egin beharko zer gertatu den, denbora. Yolanda Martín, azken momentuan Everest. Eremuan jarri dugu, Everestera ez da igo. Zuzena da? Ondo, Yolanda Martín, bera baita Txoiu. Mendiko gailurrera iritsi den, emakume bizkaitar bakarra, baina Everestera ez da iritsi. Alberto Zerain. Mendizale Gasteiztarra. Amar, 8.000 egin ditu. Txoiu ez? Zondo, amar horien artean, besteak beste berez, Makalu eta Kabi mendiak, igo ditu, Txoiu ez, esan bezala. Alex Txikon. Estela, Everesten, Estela, Txoiun egon. Diozue? Eukida, usaiak eran bat, baina uste, ez dakit. Zuzena da? Alex Txikon ez da Everesten egon. Pili Ganusa, Txopillaniz eta Amaia Aranzabal bez eta Julen Reketa Txoiun. Hau pasuek! Aritz Joseba, zakuaren gailurra ez dugu konkistatu, baina berriz ere zin, 1,003 euro irabazituzue, segi horretan. Eta ben badakizue garrantzitsuena bidea dela eta bidean ondo pasatzea.